Egia esan, aitortu behar dut, lehen da biziz irakurri nuenean jatorrizko proposamena, PPren proposamena, pixkat irribarre bat egin nuen, ze lehenengo puntuan eskatzen zutena zen datak jartzea proiektuari. Eta proiektu honek arazo asko izango ditu, falta asko izango ditu, baina datak ez dira falta proiektu honetan. Sailburu ezberdinek eman dituzte hainbat data 17 urtetako abanikoarekin. 17 urtetako abanikoarekin. Amanek esan zuen 2010erako bukatuta egongo zela. Gero etorri zen López de Gereñuk, esan zuen 2013erako. Gero etorri zen Arriola, aurreko agintaldian esan zuen 2016. Hor eserita dagoen Arriolak. Gero etorri zen Tapiak, eta esan zuen 2023erako egongo zela. Eta orain Arriolak berriz ere esan du 26, 27, azken boladan ja bakarrik 27 esaten du, eta gainera geltokiak sartu gabe. Beraz, datak ez dira falta, eta nahi badezu nik ematen dizu data bat, ze mendekoa nahi dezue. Igual, hamarkada adostu dezakegu, gero botatzen dizut bat, bigarren txandan bestela. Bigarren puntuan eskatzen du PPek azeleratu daitezela obrak edo geltokiak, hirietarako sarbideak, nik uste pixkat azeleratuta dagoena dala proposamena egin duena, ze ez du aipatzen adibidez, instituzio asko aipatzen ditu, baina ez du aipatzen Madrilgo instituziorik, ez du aipatzen ADIF, ez du aipatzen sustapen ministerioa, MITMA ministerioa, eta zentzu horretan uste dugu ez dela oso serioa. Hemen ere, AB errepikatu du 5.000 aldiz Gordillo jaunak, eta jakin barko luke AB dela Renfek ematen duen, abiadura handian ematen duen zerbitzu bat. Baina badaudela beste batzuk, horregatik esaten dugu abiadura handiko trena edo TAP gazteleraz. Gehiago daudelako abeaz gain. Bitxia da baita ere, daten inguruan aipatu da, pasaden asteko iragarpen ustez historikoan, EAJak ere ez zituela datarik eman geltokietarako eta nahiko bitxia iruditzen zaigu, eta baita ere, orain esaten ari naizela, ADIF ez dala sartu inondik inora PPren bigarren puntuan, naiz eta bera den azpiegituraren jabea, baita ere nahiko bitxia iruditzen zaigu pasaden asteko EAJaren iragarpen horretan, ez agertzea instituziorik, ezta? Eta, zentzu horretan, ez dakit, badirudi EAJ ordaintzera doala obrak, ezta? Azelerazioa sari garela, nik uste salatzekoa dela, ja Jaurlaritzak iragarri duen azelerazio modu bat, ezta? Eta da, azterlan informatiboari itxaron gabe, proiektu basikoa ja lizitatu nahi dutela. Eta gure ustez, hori legalitate aldetik oso zalantzagarria izateaz gain, ze kasu honetan alternatiba bat baino gehiago dago eta Gasteizko lurperatzea sari naiz, batez ere demokraziaren izenean uste dugu oso zalantzagarria dela, ze Gasteizko lurperatzearen kasuan 11.900 alegazio egon dira azterlan informatiboari, eta hoiek erantzun gabe proiektu basikoa lizitatu nahi dezue. Eta adibidez, hori erantzun gabe, edo ze alternatiba egingo den azaldu gabe, etorri ziren EAJko ordezkariak pasaden astean ematera iragarpen propagandistiko hura. Oso bitxia iruditzen zaigu. Eta, bidetxidor hori baino garrantzitsuagoa izan da, nola lurperatzeak azkarrago egiteko, norbaiti buruatu zaio ideia brillantea, eta da lurperatzeak ez egitea, ezta? Egia esan, arrazoia esango du, askoz azkarrago egingo dira horrela, naiz eta teleberrietan, aipatu behin baino gehiagotan, behin-behinekoak izango dira soluzioak, baita ere Bilbora ailegatu ordez, Basaurien gelditzen baldin bagara, azeleratu egingo dira obrak, baina egia esan, uste dugu desastre bat dela zentzu horretan, eta bakarrik duela 5 hilabete alkateek esaten zutena pena merezi du entzutea. Gasteizko alkateak esaten zuen maiatzean: la alta velocidad no puede llegar de cualquier manera, la alta velocidad tiene que llegar soterrada. Hacerlo en superficie sería un grave error, porque dejaríamos la brecha ferroviaria que hoy existe para siempre. Eta, hilabete bat ondoren, Bilboko alkateak aburtok esan zuen: pelearé por el soterramiento del TAP. Un plan B es inaceptable. Después de esperar tanto, no puede haber un plan B. Este alcalde no va a permitir que se barajen otras opciones. Hitz horiek patatekin jan behar izan dituzte, patatekin. Eta EAJak eta PSek sartu duten osoko zuzenketan ere, bigarren puntuan hitz horiek ukatzen dituzte. Gure ustez oso gutxiegi pasa da hasierako
haserre eta ukatze fase horretatik onarpen fasera, ezta? Eta orain EAJ egiten ari dena da onarpen fase hori mozorrotu negoziazio itxurarekin, enkomienda zabalagoaren mantra horrekin. Baina aurrekoan esan nuen bezala, uste dugu enkomienda jaurlaritzak izan dituen lekuetan ez duela egin Madrilek baino hobeto. Hernani Astigarragan 2,4 kilometro 13 urte emango dituzue tartetxo hori egiten. Beraz, zertara dator enkomienda zabalago bat eskatzera. Aurrekontutik, etzarete kapazak izan aurten adibidez, presupuestatutako diru guztiaren 175 ejekutatzeko. Beraz, zertarako nahi duzue enkomienda zabalago bat. Egia esan, burura etortzen zaidan, azalpen logiko xamar bakarra da duela 5 urte Soraya Sáenz de Santamaríak eman zuena, eta galdera moduan planteatuko dut. Ez alda izango, akaso zuei interesatzen zaizuen gauza bakarra, proiektu horiek, kontratu horiek norentzat doazen? Guri, benetan, ajola zaiguna da, enkomiendaren ondorio presupuestarioak. Bai, kupotik kenduko da, gero bigarren txandan azalduko dut ere hori ez dela guztiz egia, baina egiten den azkenean, kupotik erabiltzen den diru guztia sartzen baldin bada abiadura handiko trenan, hori da dirua erabiltzen ez dena estatuak EAen dituen azpigiturak kudeatzera eramaten direna. Eta zentzu horretan, horrela ulertzen da, hori ulertzen denean, zergatik dagoen Renfe azken boladan, gainbera absolutoan, ezta? Eta hori ikusiko dezue, 2027an, pixkat Arriolak emandako data erabiltzeagatik, Basaurin jaisten zaretenean C3 trena hartzera, ikusiko dezue, igual, egun horretan ere, bertan bera gelditu dela zerbitzua. Ez daudela makinistak, matxurak egon direla, edo, aste hauetan, ia egunero gertatzen diren arazoietako bat dagoela. Guri benetan, inporta zaiguna da, alternatiba bat dagoela, EH Bilduren ustez, tren eredu sozialago eta bertebratzailego bat egon beharko litzateke mahai gainean eta zentroan, tren politiken zentroan, eta zentzu horretan egin dugu gure osoko zuzenketa. 3 puntu dauzkana oso argiak gure ustez. Lehenengoa, aldirikoen transferentzia. Bilboko C1, C2, C3, Irun Brinkola, hoiek ez dira zerbitzu suprakomunitarioak, eta beraz, ez dago arrazoirik hoiek Madriletik kudeatzeko. Eta badirudi, EAJ-ari ahaztu zaiola transferentzien borroka hori. Ez dakigu kontrato batzuk emateko aukeraren truke, baina gure ustez borroka hori behingoz lortu beharko litzateke. Bigarren puntua, Bilbok eta Donostiak badituztenez haien aldiriko trenak, uste dugu Gasteizen ere aldiriko tren bat egon zitekeela. Gaur egun ez dagoena. Eta jada ez dago horretarako eskusarik, ez dago horretarako aitzakiarik. 2008ko abendutik, trenak liberalizatuta daude Europa osoan, eta beraz, eskatu genezake Euskotrenek kudeatzea bertan zerbitzu bat. Miranda, Gasteiz, Altsasu. EH Bildutik askotan proposatu dugu hori, eta hemen, arrazoi honik eman gabe bertan bera bota da. Uste dugu proiektu interesgarria dela eta egingarria, ekimen politikoa balego. Eta 3. puntua, trenetara bideratutako aurrekontua, benetan izan dadila EAE-erako, barne kohesiorako proiektuetarako. Eta ahal bada, jada existitzen diren trenbideak berrerabiltzen dituzten proiektuetarako. Uste dut, 3 puntuak oso argiak direla, transferentziak, zerbitzu gehiago liberalizazioa aprobetxatuz, eta barne kohesioa eta trenen jada existitzen diren azpigiturak berrerabiltzea, eta gure ustez horrek osatzen du EH Bilduren tren politiken funtsa, eta gure ustez abiadura handiko trenaren hondamendiaren aurrean benetan alternatiba sendoa osatzen dutela.